laugarren gaiarekin amaitzeko, enpresen osagai nagusiak zeintzuk diren aztertuko ditu. Produktu eta zerbitzuak ekoizten dituzten enpresa guztiek zenbait elementu kontuan hartu behar dituzte behar bezala funtzionatzeko. Elementu hauek lau multzotan sailka ditzake. Lehenengoa, giza elementua izango da. Enpresarekin lotura zuzena duten pertsona guztiek osatuko dute. Jabeak, zuzendariak, langileak, administrariak, multzo honen barruan egongo dira. Bigarrena, kapital edo ekoizpen ondasunak. Enpresak dituen ondasunak dira eta ekoizteko erabiltzen dira. Azpi sailkapena egiten da multzo honen barruan. Aktibo ezkorrontea eta aktibo korrontean banatuko ditugu. Aktibo ezkorrontea denbora luzez erabiltzeko ondasunak izango dira. Makinak, bulegoko altzariak, lokalak... Eta aktibo korrontea berriz, periodikoki berritzen diren ondasunak osatuko dute. Lehen gaiak, bulegoko materiala, dirua, esaterako. Hirugarren multzoa, antolaketa izango da. Enpresaburuak zehazten du enpresaren funtzionamendua nolako izango den organigrama baten bidez. Ikusten dugun moduan, ekintza espezializatuetan banatuko dira langile. Orokorrean, honela banatzen dira departamentuak enpresetan. Hornikuntza edo materiala erostea izango dugu lehenik. Ekoizpena bigarren, eta salmenta hirugarren pasuan. Baita ere, giza baliabideak aurkituko ditugu, langileak antolatu eta kudeatuko dituena. Finantza eta inbertsioak ere, kudeatzen dituen departamentua, eta zuzendaritza, beste arlo guztiak kudeatuko dituen. Amaitzeko, ingurune izango dugu kontuan. Enpresak ez daude bakarrik munduan. Herrialde barnean daude eta erabaki talde askorekin kontaktuan daude. Erabaki batek, gure enpresari aukerak ala mehatxoak ekar ditzake. Ingurunea hobetu aztertzeko, egiten da ondorengo sailkapena. Ingurune orokorra. Erabaki globalak eta enpresari zeharka eragingo dioten tendentziak dira. Pestelitzak jasotzen ditu tendentzia hauek. Politika, ekonomia, sozietatea, teknologia, ekologia eta legeak. Adibidez, krisi ekonomikoak txupatxuz gutxiago saltzea ekarri du, zenbait familiek diru gutxiago baitute. Bestalde, ingurune espezifikoa daukagu. Enpresaren funtzionamenduan zuzenean eragiten dituen faktoreak hartu beharko dira kontuan. Hornitzaileak, bezeroak, kompetentzia eta ordezko produktuak izango dira faktoreak. Adibidez, supermerkatu baterako kalteak ekarriko ditu garraiolarien greba batek, barazkien prezio igoerak edo beste supermerkatu baten publizitate kanpainak. Enpresen alderdi hauek ondo aztertu behar dira, ahalik eta erabaki honenak hartzeko. Begibistan, sinplea iruditzen du, baina oso lan saia da eta sakona baita ere batzuetan. Urrengo gaietako bideoak lagunduko digute azterketa hau egiten eta erabaki onenak hartzen.